Beitu ze aldizkari polita eta barruan, taran! Gabonetako gehigarri peto-petoa. Horri hauei zein urrengo agenda deialdiei, Gabon usaina darie. Adi agenda itzorduei. Larun batean, mendiko lagunaken urte amaierako irteera kostaldera. Artziniegan, sosoguti erronka eta Gabonetako azoka. Orozkon Santa Lucia azoka ospetsua. Urduñan Txarlaso menditaldearen 60. urteurrena ospatuko da. Zorionak! Okondoko frontoian Gabonetako parkea duzue, Luiaondon ipuin kontaketa itzal txinatarrekin. Eta kasinoan Oti más allá del fútbol liburuaren aurkezpena. Igandean, Matxinkortamendi taldearen urte amaieroko ibilaldira Untzuetara. Urduñan, Mari Domingiri gutuna ematea eta merienda. Laudion, lau ekintza. Faktorian, Aiaraldeko emakume sortzaileen 4. azoka. Kirikino basoan, ikaskinaren bizita, ipuin kontalaria eta gehiago. Eta kasinoan, Altzarrate sarien 9. edizioa. Gogoratu info gehiago webgunean duzuela eta gozatu udazkeneko azken oztoez.